Kaixo, inigo naiz, erneko begiralea, eta gaur etxean egiteko moduko ariketa batzuk prestatu dizkizuet, ba, goza pare batzukin etxean egin ahal izateko. Bai? Gaurko saioa, gap izango da, oda, glutea landuko dugu, gero abdominalak, eta gero hankak. Bai? Bakoitzeko hiru ariketa, ariketa bakoitzean 30 segunduko ariketa eta 30 segunduko atxeginarekin egingo ditugu, eta horrela, bi buelta ariketa bakoitzari, bai? Lehenengo egingo ditugu gluteoko hiru ariketa, bi aldiz, bi buelta, minutuko bateko atxeena, gero sartuko gea abdominalekin, bi buelta hiru ariketei, eta bukatzeko, hankak lantzeko hiru ariketa ezberdin, bale? Ba, bueno, hasiko gea gluteokin, hiru ariketa ezberdin izango dira, bale? Bat, etzan da ahoz bera, hankak goruntz eramaten, bigarrena, ahoz gora, kasu honetan, zubia, bai, aldaka goruntz eramaten, errexa, eta bukatzeko etxeko aulki batekin beste estentsio bat ingo ditugu hankekin, bale? Errexa, orduan gaur behar izango duen materiala, horiek izango dira etxeko aulki bat eta koltxoneta bat. Ez bali nagazu koltxonetarik, etxeko alfombra batekin edo edredoiakin, horako gozo zer, minia zartzeko, balio dugu, bale? Orduan, hasi ingo gara, bale? Gogoratu, orain, ahoz bera. Hasiko gara, 30 segunduko ariketa, 30 segunduko atxeginarekin, bale? Venga, prest, venga. Saiatu ariketa honetan, aldaka lurretik ez despegatzen, bale? Honekin, nahikoa izango deu, glutea ondo lango alizateko, bale? Hortaz aparte, lumbarrak ere lantzen ditugu, orduan, kompleto izango da. Oso ondo, benegoan bukatu dugu ya. Horain, bigarrena, ahoz gora, zubia, bai? Bi oinak lurrean ondo jarrita, ahoz gora jarrita, eskuak albo gorputzeko alboetan, eta aldaka goruntz eramaten. Hoixe bakarrik, errexea. Gogorra egin nahi badezu, jarri dezazu pixu bat hemen, motxila bat liburuekin edo botellekin, eta horrekin, bale? Hastea goaz. Ben. Gogoratu zure gluteoa, zure ikurdia ondo aktibatzen, hortan egia da. Bale, oso ondo. Bigarrena, orain. Hirugarrena, aurki bateko espaldoaren helduta, hankak atzera luzatzen, bai, estentsio bat. Errexa, etxean egiteko modukoak, edo zer gauzakin, bai? Venga, 10 segundu eta astea guaz, bale? Bizkarra zuzen. Venga, prest. Venga. Hanka aldatzen. Ondo aktibatu ikurdia, bakizu. Sentitu lertzen egiala. Bale, oso, no? Bale, lehenengo buelta bukatu dugu. Bigarrengo buelta bat egingo dugu, ariketa berdinak. Eta gero, abdominalekin sartuko gara, bale? Gogoratu, talde batetik bestera, minutu bateko atxeginak izango dugula, bale? Orduan, orain, bigarren buelta hasteko, berriro, ahoz bera, ariketa berdinak. Venga, 5 segundu. Prest. Ahí. Gogoratu aldaka lurretik ez dela desplegatu behar,
ondo itxetik egon behar duela, glutea ondoa aktibatu alizateko, eta minik izartzeko. Oso ondo. Primera, guain berriro, hau zora, zubia egiteko, bai, kogoratu, bi oinak ondo pedatuta lurrian, horreka ondo mantentzeko, eta indarra ondo egin alizateko. Indarrak gordetzen egin behar da, bale? Aktibatu ondo zure ikurmasea, lumbarrak ere lantzen dira hontan, eta dominanak ebai hori pixka kompletoa izan moda ariketa, bale? Nena, pres? Ahi ba. Gogoratu ere bai, arnasketa ondo eramateaz. Arnasa, esfortzu egiteko garaian, bota behar da, bai? Ez dugu hartu behar nahi dugun bezala. Orduan, ondo ariketak ondo egin alizateko, esfortzu egiteko garaian, arnasa bota behar da. Oso, no? Oso gain ja. Glutea egin bukatzeko, berriro aukera jorriko behar, bizkarra zuzen, eta hankak atzea luzatu. Hankak aldatzen, gogoratu, lehenengo bat, gero bestia. Eta ja, talde honek.